Akordatzea errepublikiak urte banean. Bueno, bai, hori xean txenen banuntzagan. Mama, ke traje me voy a poner hoy? Claro, republikiak urte balatar. Plaza de Alfonso XIII, ekanan. Da, haxeken due ben, angotxalua, eipini ben, Plaza de la República. Viejos, jóvenes y todos en Pasacalle, la vuelta a ir con la banda. Fue un día y bueno, música todo, toda la noche y... Y San Samba, da que eso, la ciudad ejemplar, mochan titulua republikia, se izan san. Le lengo errixa republikia proclama huevana. Militaragan mobil biziala eta bestian preso hartu zitzuela da bazizan, jertzia behotzen, gero, gero. Donosti aldetik jentia refugiute etorrena, da, ai, que tristeza. Frentia mucho etorren, da. Aitxa Bilbora joan zan, benegu hortitzi mobidu ez. Nei gara nago ginean da, argitxak hemen daute, hori bitin zen, argitxak eta hemen daute garrian. Gure txak, benga, urten badatoz, da, badatoz, zan, ba, militarrak eta datozenak, eta, ala, da honan txe, otesto burrixan gainean, eruan du muebliak eta danak. Frenti hon zan kalamuan, ba, hazi hiru iturriko zehetik handa, mendik guztia frenti egin hon zan. Da hor zazpile bete da horre zituen. Parian tokauziena gehiuar elgeta hor mundu horre oso gaizkia. Egin bera hori zizuken, bende, eh? Hola zen, pakun! Claro, arratetik, arrazolako biria pare-pare-parean hartze ban. Eta guk jote ginean kalera, bueno, hango pakun, hango bala zaratia. Baten hotxe, entzuen nahi mozka bat, zehar milizien eusatu egin onda, kalamuan, mordu, errekete mordu biltzitzuen. Gorrixak, gudarixak, zonken kainoia elgetan. Elgetan gobendi, intxortan handik kainoia zauken. Arrateko, elizei jaurtuzi bazen kaino batzuet. Askotan gaina esate ben, amazan egin zuen da, Ibarra botatako zerak, faile gero zera eta ben soluetan da jartu ziala. Balazuek ere, bai, balak ere. Balak ere, torta ziren, balak ere, zuh, Ibarra zuen lan egin da, zuh, eta albuen. Kure etxetik gorra jonde ikusitzen ziren, iluntzen azalean, tiroka dana, prst, prst. Kampaia gotu zituen. Kampaia gotu zituen, orduan, abidea bazetok zela intzen emoteko. Lehenengo bombardeoak horregoa nion izan zen, jai hartzion. Refugioa man errekan, zinitxe errekan, espira zarkoate zuen, entia. Tunelpian. Da, jentez beteta hola, bombiak apurtu zuen gaina eta barrua zaltu zuen. Egun da, emai zen behiz bitxuan, no, lehi batarrak. Gerria maitzu zenia, torginioan Eibarrera, eta ni dena apurtuta. Eibar zuen, eskombruz beteta. Eta Eibar zuen horrezen ekin beltza, horako zen bai, dama erreta. Desastre. Horre ezia gailizatik horakoaz, elgeta galean da ezizo galean bitzartekoak, dana errezian garraen poron. Barren kalia eta hori dana apurtuta jeuan. Errebal kaliat hori inguru hori baitana. Regiones desbastadas zekan izena, Eibarrek. Regiones desbastadas, zeuen bat erez. Gerran porreina kauzuan, etorra zituan ona, fabrika etxuzna hartzen gorrexe zirelako, da, egin bie zerbait. Biarreago gogu ekanak,
aukeri eukieban errez aurrera itxeko. Mailuki eta zintzela limie eta taladro bateaz fabrikak ipini. Obrak barrixak izian, nabe barrixak eta gauzak izian fabrikanda, ba, biharrasko eukieban da gero. Honetan ojeazia eta bestia eta horrea eta honetan okizan zitzua lehenko armerua. Beste batuk azizkan zerra jaketxen, gero gora horra, gero bizikleta jaketxen, eta ja, bazuan hori armeixak bazultu hori hiltzen. Bizikleta, belozolezak, motuak, gero automobilak, elektrodomestikuok. Ibarrek egan aberastasun bat, Ibar zan hemen inguruetan neuenik aberatzen industriala zan. Orduan bihar bile ezen duen etorri bihar. Etortzatzean, hau nun hilikek, hau txinek hilikek, hau txinek hilikek. Andrape bai, ari sekula beze ben handak jarri gehi, baina taladruetan da gauza askotan sartu zan handriabe. Bueno, tan andrakumia, gizonezkoa baino gehiago. Bai, bai. Gizona karzelan zegoen zenak. Amazu karzelan da beste batzuek egorziak ez dakin jaren nun zoi zabien da. Zena paren izo, nik handrakin bihar bihar da. Eta ni betzen langure moruan, beste mordua hasi zianak, generalekuak, generalekuak, ba, mejorau. Kaso intzan erresa, biharra eken da,